Juantxo. Arratsaldeon. Ongi etorri, Juantxo. Eta zorionak, Eskerrik asko. 75 urte, Badira batzuk, Badira, batez ere urte luze hauetan lana iraunkorra indugulako ez da eten, eta hori oso importantea da. Zuk zenbat urte dara mazazu, Arantzadin? Ezagutu nuen 1980an edo 84an, baina berez lana egiten 84etik. Batzu bai? Bai, badira batzuk. Juantxo, zuretzat zer da Arantzadi Zientzia Elkartea? Bueno, niretza personalki izan da bizitzeko modu bat. Azkenean zientzia mundu honek baldintzatzen gaitu. Asteburuak, denbora librea, lagun harremanak, familia harremanak, eta oso aktiboa da eta azkenean nahastu egiten duzu, zure bizitza, zure lana, gustokoa duzun lana, batzutan arriskutsua da, no? Eta lanetik bizi behar da, eta ez bizi lanerako. Gu erdi hortan gaude. Eta zenbat lagun ari zarete hor lanean? Pues momentu honetan elkartean 2065 bazkide gaude, eta gero lanean, lan kontratuekin 117, eta gero bolondrez mailan, gure inguruko familia hori auzolanez lan egiten duten guzti horiek izango dira beste 800 bat. Eta Arantzadi ez da bakarrik Euskal Herrian. Arantzadi da Euskal Herrian dagoen erakunde zientifiko bat, baino planetari begira. Lan egin dugu Guatemalan, lan egin dugu Katarren, lan egiten dugu Espainialdean, Frantzia, toki ezberdinetan egon gara eta ari gara lanean, batez ere Euskal Herrian, gertukoa hobeto ezagutzen dugulako. Juantxo, esan diguzu Arantzadi zuretzat zer den, pertsonalki, zure bizitza dela neurri handi batean, baina gizarteari begira zer da Arantzadi? Euskal gizartearentzat nire ustez mugarri historiko bat izan da. Zeta gerra galdu genuenean gure erakunde zientifiko gehienak debekatuta egon ziren. Gure hasierako unibertsitate hura, Jose Miguel Barandiaran, edo Telesforo Arantzadi, edo Resurrección María de Azkue, guzti horiek amesten zuten ura debekatu zuten. Basamortu hartan, jaio zan Arantzadi Zientzia Elkartea. Diktadura gorri hartan, isilka, bakarri zientziari begira, inguruko naturari begira, kobazuloetan, eta pixkanaka, nire ustez, kultura zientifiko batek herri libreagoak egiten ditu. Eta gu horretaz oso harro gaude. Geroztik etorri zaigu gure unibertsitate publikoa, bertan formatu gara, udaratan Arantzadirekin, eta oraindik hor mantentzen gara. Bai, eta arkeologia izango da agian zuen adarrik ezagunena, ez da? Baina esan dugun bezala sarreran, beste asko eta askotan ere bazabiltzate. Hori da, zeta azkenean Euskal gizartearen erronkei erantzunak eman dizkiogu. Badira 50 urte, pinudiz bete zala gure paisaia. Hor, eztabaida handiak sortu ziren, eta gure ikerlariak hasi ziren lanean, pinu horiek, pinu insigniz, ze nolako eragina zuen biodibertsitatean, baserriaren krisian, eta hor erantzunak ematen ditugu. Eta aipatutako adar guzti hoien lanketa horretan, memoria historikoa berreskuratzeko ahalegina ere azpimarratu beharko nuke hor lan handiak ari zarete egiten. Hori da baita ere beste mugarri bat, eta azken batean aintzindariak izan ginen, eta zientzilari horiek edo zientziatik mugitu ginen, familiarrek hala eskatuta, eta gure atzetik mugitu ziren Euskal erakunde guztiak, mugitu zen Euskal gizartea, eta orain ja garaia da nun politika publikoak egiten dira memoriaren alorrean. Hemen erkidegoan urte asko eman ditugu, hemen abantaila handiak ditugu, eta erakunde guztiak gure alde egon dira, eta Nafarroan ja eman ditugu ja 8 urte, ia 8 urte politika publikoak egiten, eta eredu hau esportatu dugu estatu osora. Eredu gurea da egiaren alorrea, zientziaren begietatik, eta beti familiar guzti horiektik oso gertu gaude. Eta familiak berak joaten dira zuen gana laguntza eske? Hasieratik horrela izan da. Beti familiarrak. Nik nire atxona ez dakin nun dago karreteraren bazterrean botata laguntza zientifiko behar dut. Baina ez daukat dirurik. Gu pres gaude hori egiteko. Hasieran, beldur ginen,
Zeta gure zaharrek esaten ziguten, hori politika da, ezin da hortan sartu gu prehistoriako gauzak, edo trikuarrietan, edo erdiaroko gazteluetan, hori oso gertu dago, eta konturatu ginen giza eskubidetaz ari ginela hizketan, eta guk ezin genituen begiak itxi, eta, bueno, bidea oso polita da, eta orain atzera begira, gustora sentitzen gara. Familiak eta senideak oso gertu izaten dituzue. Ikusiko dugu bideo bat, benetan oso hunkigarria dena, Juantxo, eta gero emango dizkiguzu azalpenak, ikus dezagun. Ikusten dugu Gregorio Albo Urzelairen izena, izen bat da asko izan zitezken, kasu honetan Gregoriorena da, eta oso okerrez baldin bagaude bere semeak zituen eskutan, kaxa barruan aitaren gorpuzkinak, ezta? Bai, horrelako dozenaka kasu ezagutu ditugu, baita ere ezagutu dugu kasu bat Iruñeko San Cristobal espetxean, alabak lehenengo aldiz muxua eman zion bere aitari, lurpetik atera genuenean, eta fusilatu zuten bere ama ordun zegoenean. Orduan, momentu horiek erakusten digu historia ez dela bakarrek iraganeko gauza bat, gaur egungo sentimentuekin ari garela lanean, eta nola baitere gure gerorako edo arantzarien funtzioa horta sinisten dugu egoera hauetan.